zuetako nork esaten du beti egia? Altxa ezala eskua. Oh, zuetako inork ez du beti egia esaten. Ados, nik ere beti ez dut egia esaten, tarteka gezurtxoren bat botatzen dut, baina txikia izaten da. Gure artean, nori egiten dio kalte, gezur txiki batek. Beti txantxa giroan eta inor kaltetu gabe edo minik eman gabe, kontuz. Esaera zaharrak ere ez dira gezurren zaleak edo. Hankamotzak direla esaten dute, edo buztana laburra dutela, edo gezur bat esan getarian eta antxe duzula gero atarian. Zer esan nahi du horrek? Gezurtia berehala harrapatzen dela gezurretan. Pinotxo ere ezagutuko duzu, Pinotxoren istorioa. Gezur bat esaten zuen aldiro, jak, sudurra, luzatu. Ez da bai izango. Nire gezur txikiek ere sudurra luzatzen dute? Tira, zientzia saiatu izan da ere, gezurra detektatzen, poligrafoarekin. Poligrafoa gailu bat da, gezurra sumatzeko. Zer egiten du gailu horrek? Kable batzuk ditu, kableak gezurtiari itxatxi egiten zaizkio, eta gezur bat esaten duen aldiro, nabaritu egiten du. Hala ere oraindik ez dago poligrafo fidagarririk. Ez dute oraindik onena asmatu. Zer da gezurti bati gerta dakioken gauzarik txarrena? Egia esaten duenean inork ez sinistea. Otsoari gertatu zitzaiona. Otsoak esaten zuen beti mendian sua zegoela. Sua. Zer gertatu zen? Halako batean mendian sua hasi zela sutea eta ez zion inork sinistu. Ondorioa, basoa kiskalita. Beraz, ez baduzue nahi otsoari gertatu zitzaiona, badakizue. Gezurra, beti txikia izan dadila. Txikia, mesedez. Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETV Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.